2022ko uztailaren 28a. 15 egun arkaitzarrekaren kutsadura berria hasi zenetikan edo kontuatu ginenetik, baina ere hortan ez zalantzak hartzen ziorko genduke. Bueno, ikusten dezuenez, hemen urak estoldatik ateratzen jarraitzen du, nire ustez ura bai gardenagoa dela, baina hala ere oraindik aparra eta zikina botatzen duela ikusten da. Jaso de talde batetik ura, hor eskuinen dagoen tarroan ura da, eta ezkerrean dagoena da errekan bertan gelditutako ondarra, bai, ikusten duzu aldia, bueno, aldia eta ze ondarra utzi dun. Kutsaduran, ura ere ez da guztiz gardena, ez da oso garbia, tarrua ez da garbia, baina bueno, baina hala ere ez da oso garbia ikusten. Gaurko izian, topatu ditut ura agentziakoak, berriz ere laginak hartzen, eta baita ere GHK-ko teknikari bat eta beste bat ez dakitela nungoa zen. GHK-koak esan dit, bi egunetik behin laginak hartzen jarraitzen dutela, eta hori, eta orduan, ba, bueno, nire galdera da, alde batetikan, bueno, kutsadura erraustegiaren abalin bada, eta erraustegiaren kudeaketa ez dakit hirugarrengo bat eman bazitzaion, GHK zer da bil hemen begiunetik behin. Bueno, ondo dago, kontrolatzea, baina, bueno, ez dakit pixka da raro egiten da. esan baita ere, aipatu baita ere, bueno, hemen jarraitzen dugu bizitzaren bila, errekan bertan bizitzaren bila. Guk lehenago nahiko erreiz kontrolatzen dugu gendun errekako bizitza, zergatik harri bat altxa eta beti xomorroak azaltzen dira. Erreketan, ba, arkaitz errekan duela 12 egun, ez dugu xomorrok ikusi. Eta, bueno, ez dakit, horretaz galdetuta urakekoari esan digu, beha, bueno, arrailik ez dula ikusi, digo, ba, nik ere ez, baina bizirik ere ez, eta esan digu, ba, bueno, beraiena ez dala ardura hori, beha egiten dutela da uraren analisia. Orduan hori dela eta, bueno, deitu dira zentralitara, eta gero aldundira, esan didate aldundiko kontua dela, aldundira deituet, eta aldundian esan didate, arrailik ez balin badago, ba, bepret prinzipioz ez dutela parte hartzen, eta, bueno, eta orduan esan dio, besterik nahi balik bagenduke, ba, salaketa bajarri beharko gendukela. So graziosu eriten zait, aldundiaren erantzuna. Behai, balin badia biologia zaindu behar dutena, ba, azkenian, ba, behak etorri beharko dute ikustea bizitza bat dagoen, ez? Hainbeste un eta gero kutsiat eta jarraitzen duen arreka batean, ba, ez dakite. Baina, bueno, horrela beharko du. Vale, venga, horrengo arte, eh?